pintxau daixa bat pastorrekin, donostiarrako arraunlariarekin. Bueno, konta egut, zer moduan da estropada? Bueno, egia esan kanpoaka arraunketa oso sarri eskatzezun, oso eksitzen eta igual lehenengo eta bigarren kaletikan ba, abantaia dexentate gutela ikusita, ba, prezipitatu xamar aurkituga, baino gero barruaka gure momentu itxuin dut, eta guztu hain dako lanakin. Bigarren aste buruari begira, oraindik aukerekin zabete, ezta? Bai, guantxe bertan esan digute, lehenengo bost ontziak 8 segundutan okerra zuanago gaudela, eta bost eta gaudu zinek irabazi ezakela ustez. Beraz, imaginatzen dut urrengo aste buruari begira gogotxu gongo zatetela. Bai, bai da, guain aste honetan lana gogotik egitea eta aukera aprobetxatzea. Zondo, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.